Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, otsailaren 10 da, astelena, eta orain gaurko edukiekin hasiko gara. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Osasunak atzo Real Madrilen aurka jasandako zigorra gehiegizkoa dela aipatzen du. Bestalde, 1487 pertsonek lan komunitarioen truke kartzela saiestu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Brexitak ez dituela Erresuma Batuko eta Nafarroako planak geldiarazten ere nabarmentzen du, baita Sinn Feinek Irlandako bipartidismoarekin bukatu duela ere. Gainera, estatuak AHT-ren inbertsioa berrartu duela jakinarazten du, baina erritmo motelean. Bukatzeko, ausarten lasterketak babesa izan zuela eta txantrean denda txikiak defendatzen dituztela nabarmentzen du azalaren azpiko tartean. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularrak dioenez, treneko bidaiaren kopurua gelditu eginda Nafarroan, hegazkinarena igo den bitartean. Argazkian, Osasunak Real Madrilen aurka galdu egin zuela jakinarazten du, indartsuenaren legea bete zelarik. Bukatzeko, gobernuak euskara eremu ez euskaldunean merezimendu izatea baloratu duela jakinarazten du egunkari honek gaurko edizioan. Gararekin jarraituko dugu. Alberto Sololuzeren senideen hitzak nabarmentzen ditu gaurko azalak. Zaldibarren bere bilaketa serio har dezaten eskatuz eta informazio falta salatuz. Gaiberaren inguruan, airean konposatu organiko lurrunkorren aztarnak daudela ere jakinarazten du. Argazkia bestalde Errealari eskaintzen dio, derbia irabazi bai, baina Superkopan Barçaren aurka galdu zuela esanez. Horretaz gain, mikrobiologian aditua den Ignacio López Goñiri egindako elkarrizketaren tarte bat ere dakar gaurko garak azalean, koronavirusari buruz. Bukatzeko, Irlandari buruz kontaketak sismo politikoa berretsi eta Mary Lou McDonaldek negoziazioak irekitzen dituela iragarri duela jasotzen du egunkari honek. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak milaka pertsonak Iruña herrian apustu etxerik ez dutela nahi aldarrikatu dutela da. Horretaz gain, Arastik Espainiako gobernuaren ordezkaria izaten jarraituko duela ere jakinarazten du komunikabide honek. Eta bukatzeko, Indurainek eta Santosek Iruñeko espetxeko arreta medikoari buruzko azalpenak ematea aztertuko dutela ere jakinarazten du. Ikus ditzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, giro epela egongo da goizean eta aldaketa txiki batzuk arratsaldean. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da eta horren ondorioz Kantauri isurialdean temperatura 18-20 gradura iritsiko da goizean. Zeruan, hodeiak eta ostarteak izango ditugu, orokorrean giro argia. Arratsaldean, ordea, haizeak mendebal ipar mendebaldera egingo du eta lainotzen hasiko da, batez ere Kantauri isurialdean. Ez da baztertzen iluntzean edo gauean zirimiri apur bat egitea. Bihar, asteartean, hodei ugari eta euri txikia espero dira. Euria batez ere ipar isurialdean egingo du. Egunaren lehen partean euri gutxi egingo du, orokorrean euri txikia edo zirimiria. Aldiz, arratsalde gau partean euria mardulago egin dezake, ez da baztertzen zaparradaren bat botatzea. Haizeak ipar mendebaldetik joko du eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Ipar isurialdean maximoak 13-14 gradu ingurukoak izango dira, eta gainerakoetan 10-12 gradu ingurukoak. Ikus ditzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1755 urteko otsailaren 10ean Montesquieu baroia hil zen. Gainera, egun berean, baina 1888an Bertolt Brecht alemaniar dramaturgoa jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1950ean Mark Spitz igerilari estatu batuarra jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Antsoainen otsailaren 12-20 komiki boom jardunaldiak ospatuko dira, komiki eta ilustrazio sozialaren inguruan. Hitzaldiak, aurkezpenak, topaketak, animazio zinema eta erakusketak egongo dira egunero toki desberdinetan. Programazio osoa udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Arangurenen, Ibarreko emakumeen eta gizonen berdintasunaren egoerari buruzko
azterketa diagnostikoa egiteari ekin diote. 2019ko martxoan emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren diagnostikoa egitea onartu zen, eta prozesu hori 2019ko apiriletik azarora bitartean egin zen. Diagnostiko hori egitea, udalak udalerri mailan berdintasunerako politika publikoak garatzeko hartutako konpromisoaren barruan sartzen da. Ezinbesteko lehen urratsa da, Ibarreko errealitatea ezagutzeko eta informazio eguneratua lortzeko aukera emango duena. Ondoren, identifikatu diren behar, pertzepzio, eskaera eta ekintza aukerei egokitutako udal berdintasunerako plana prestatu eta ezartzeko. Udal berdintasunerako planak helburuak eta erantzukizunak ezarriko ditu. Epe labur, ertain eta luzerako ekintza konpromisoak bideratuko ditu, Arangurengo Ibarra bidezkoago eta berdintasunezkoago baterantz aurrera egiteko. Bestalde, Aranguren Ibarreko udalak bere enplegu plana garatzen jarraitzen du. Ibarreko udal mugapean erroldatuta dauden eta langabezian dauden pertsonek lanpostu bat lortzea helburu duena. Hori dela eta, beste urte batez, onartu dira enplegua, autoenplegua eta prestakuntza sustatzeko kontrataziorako dirulaguntzen 2020ko deialdiak. Gainera, lan aurreko tailerrak ere antolatu dira. Diruz lagundutako ikastaroak dira, Aranguren Ibarrean erroldatuta eta langabezian dauden pertsonei zuzenduta. Adibidez, Arrandegi, Urdaitegi, Frutadenda eta Arategiko saltzaile eta apal hornitzailea izateko ikastaroa egingo da martxoaren 10-tik apirilaren 7 arte. Mintegi eta lorazaintza zentruetan oinarrizko lanak egiteko beste bat martxoaren 12-tik apirilaren 8 arte. Eta arreta soziosanitarioari buruzko beste formazio modulu bat apirilaren 20-tik maiatzaren 25-era. Tailer guzti hauetan izen emateko egunak otsailaren 26 eta 27an izango dira. Horretaz gain, gai aldatuz, inauterietako jaia egingo da ludotekan otsailaren 21ean eta inauterietako tailerrak otsailaren 24-tik 28era. Tailerretan izen emateko egunak aste hontako ostegun eta ostirala izango dira erroldatuentzat eta hurrengo astelena besteentzat. Informazio guztia udalaren webgunean kontsulta daiteke. Aste honetako agendari dagokionez gainera, bihar eta ingurumeneko programa seniorraren barne, emakume zientifikoei buruzko hitzaldia eskainiko da jubilotekan goizeko 11etan. Emakumeek zientzian mendez mende bete duten eginkizun garrantzitsua beraien asmakizun eta aurkikuntzen bidez azaltzeko ekitaldia izango da. Nupeko zientziagilea den Gurutze Perezek emango du eta sarrera librea izango da. Asteazkenean, ipuin kontalaria egongo da euskaraz Ibarreko Kulturetxeko auditorioan arratsaldeko 6etan. Eta igandean, 5 urtetik gorako haur eta familientzako Amelin antzerkia eskainiko da 3 euroko sarreraren truke. Bukatzeko, larunbat honetan eta hurrengoan, tailerra eskainiko da Ibaialde pasealekuko lokaletan, udaberriko baratze ekologikoei buruz. Goizeko 10etan izango da eta izen emateko azken eguna gaur da. Doainekoa izango da erroldatuentzat eta besteentzat 15 euroko prezioa izango du. Tailer honetan, barazki azitegiak zer eta zerekin prestatu irakatsiko da. Bukatzeko, Iruñean, jakinarazi dutenez, martxoaren 2an, abian jarriko da Lezkairuko auzo unitate berria, Josebila ikastetxe zaharrean. Eta bertan, Santa Maria la Realeko auzotarrak ere hartatuko dituzte. Otsailaren 17an, bestalde, Milagrosako auzo unitatea irekiko dute, eta 24ean Donibanekoa, bietako instalazioetan egin diren berritze lanak amaitu ostean. Auzo unitateak herritarrei arreta emateko zerbitzu publiko unibertsalak dira, eta udalaren babes sistemarako sarbidea dira. Lehen arretako 4 programa dituzte, harrera eta gizarte orientazioa, norberaren autonomia sustatzeko eta mendekotasun egoeran dauden pertsonak artatzeko programa. Gizarteratzea eta aurrei eta familiei laguntzeko programa. Eta orain, goazen aste honetako agenda errepasatzera. Otsailaren 20 arte, Garaikide 2020 jardunaldia ospatzen ari da Zibibox desberdinetan. Gainera, gaur, asteazken eta ostiralean,
Iruña musika ekintza jardunaldia ospatuko da Kondestableko Zibiboxean, kontzertu desberdinekin eta sarrera librearekin. Bihar, Idoia Zabaletaren natura eta dardara ekimena egingo da Ziudadelako mistoen eraikinean arratsaldeko 6etan. Izen ematea libre da, baina plaza mugatuak egongo dira. Bihar 6etan ere Euskal Mitologia tailerra egongo da San Francisco liburutegian. Eta bihar ere, baina arratsaldeko 7etan eta Nafarroako liburutegian, Mendi Joen balada errezitaldi literario musikala egongo da Aingeru Epaltza eta bere lagunekin. Asteazkenean, ipuin kontalaria egongo da Arangurengo Kulturetxeko auditorioan. Gozo-gozo ipuinen artean du izenburua eta arratsaldeko 6etan hasiko da. Horretaz gain, Nafarroako liburutegiko aurren aretoan eta ordu berean, 3 urtetik gorako aurrentzat ongi etorri ipuinetara jarduera egongo da. Asteazkenean ere, Iruindarrak eta Kaletarrak dantza jauzien ikastaro irekia egongo da Zaldiko Maldikon arratsaldeko 6etan hasita. Ostegunean, Bizitxokoren beste saio bat egingo da Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 6etan. Ostiralean, Ponio filma eskainiko da aurrentzat Txantreako Salestarretan arratsaldeko 5:30etan. Eta egun berean, baina 6etan, Artikako udal liburutegian ipuin kontalaria egongo da euskaraz. Ostirali iluntzean, 8:30etan gainera, Roland and Lupen kontzertua egongo da Arga jatetxean. Larunbatean, Fermin Muguruzaren Black Kiss beltza pelikula ikusteko aukera egongo da Antxoaingo antzokian 2 euroren truke eta arratsaldeko 8etan. Larunbatean ere, bertso afaria egongo da Errotxapeako Gorri elkartean Sustraiko Lina eta Julio Sotorekin. Gainera, igandean, La Pamplonesaren Extrem Beethoven kontzertua egongo da 12etan Gaiarren eta 4 euroko sarreraren truke. Eta bukatzeko, otsailaren 16 arte, Ari hori ura erakusketa bisitatu daiteke Ziudadelako labean. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Leizak taldearen Marabillas kantuarekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Txiki bat atera zen Iruñeko bihotzean. Txikia zen baina bazituen lurpean sustrai sendoa. Landarea azten hasi zen zuhaitz behortu arte. Hostoak, fruituak, loreak denetarik hasi zen ematen. Hostoak, arimak, berotzeko loreak mundu goibela irribarrez betetzeko fruituak goze direnak asetzeko. Maravillas, maravillas, glorificaren abarreria. Saiatu ziren izaltzen zure kolore guztiak. Maravillas, maravillas. Lurperatu nahi gintuzten baina haziak garela ahaztu zuten. Zuhaitzari adarrak moztu, targiak kendu zioten.